aurretik, eta, bueno, ongi etorrixa ematen dotzuegu, bi goxokin. Bakitzu, astelenak, azten ditugula holan, gogoz eta goxoz. Bai, ere bai. Eta nik gaur gainera, bueno, ostiralian aurreratu notzuen bezala, ekarri dut postre internazional bat. Ze, bidai bat egin hauen Greziara, eta bakitzu, bueno, bidaietan gustatan gatela, sukaldaritza ikastaruak eta eitxia. Eta orduan, hau erakutsi zuztien, eta pentsau jaten postre bat, benetan, ona, eta gaina originala. Zen, normalian guk, postreak, tartak eta eitxitxugu, dostoreakin, irinekin, baina filorea erabiliko dugu, eta gainera modu berezi baten. Gero kontoko tzuetapu. Bale. Zuk zekarri oso. Bai, esan izun, gaur budina ingo du, flan bat, eta flan honetan azukrerik ez dugu erabiliko. Ez nire kontentzatu erabiliko du. Bueno. Nik ez dut esan azukrerik ez duenik izango, pila bat izango du. Baina, ingo dugu budin errez bat, 3 gozaga izango ituna, eta nire kasuan kafe zaporea emango diot, baina, bueno, aurratu nizuen nik ostialean, nahi duguna. Txokolatezkoa, frutazkoa, edozein zapore eman aldiogu budinari, azkenean zukor esneari ematen dizun zaporean datza trukoa, eta gaur kafeskoa, eta ero lagungarri moduan, ez da, txantilli bat, ero, kusiko. Ze ona. Gainera, kafesko budina da, nire postrietako lan, bai, top. Bai, tiramisuakin batera, ezken ikusten dut kafe kontutan, asko gustatzen gatela. Bai. Baina, bueno, laranja tarta greziara hau, ez da atzera geratzen, eta errezta emango zuet, hola sitzen da. Lehengo almibarra prestatuko, ura eta azukria irakiten jarri 5 minutuan, kanela adarra barrura bota eta osten utzi opia prestegon arte. Filo horia eskuekin apurtu zati txikixetan. Eta kopor baten jogurra, azukria, arrautzak, laranja zukua eta bere birrindura, vainilla, legamia eta gatzapur bat nahaziko ditugu, gero ekilori olioa bota eta nahazi bebai, eta azkenik zatitxutako filo horia nahazketari gehitxo. Nahazketa molde baten jarri eta 45 minutu zerre 180 gradutarra. Almibarraren erdixa gainetik bota eta xurgatzen dauenean beste erdixa. Gero zatitan moztu eta zerbitzatu dugu. Listo? Bale. Hasiko gara, almibarra prestatzen, ze almibarra bie dugu gero hotza egotia. Bai. Tartia ataten danean gainetik botateko. Eta almibarra ingo, errez. Ingo, 500 mililitro, 480, baina, zehatzi izaten. Bestela ez da atarako zuk esaten zuen bezala. Eta 200 gramo azukre. Nahi dugu azukrea disolbatzia, berez, irekin ingo 5 minutu, eta gero infusio bat izango bazan bezala, kanela adarrakin, hor, osten, utziko. Bakarrik kanela eramaten zuenan, ez? Han kanela, igual, zuek botazeike vainilla holan sotz bat, edo nahi dozuena, baina, han kanela, eta nik errezeta, hainbeste gustau jaten, ez dutetan eze aldatu. Holan doia. Jogurra apurtxo bat ezberdina da, zehan daukien jogurra greziarra, guk ezagutzen dugun jogur greziarra, naiz eta hemen kalitate honekoa izan dangoa, ez da berdina, Ez, nik uste dut hemen guri saltzen diguten jogur greziarra gainera esne gainak initen du dituzte, krema puntu hori lortzeko, ez? Eta bere zan iten dutena da, jogurra hartu eta askoz ur gutxia dauka, beratz eusten dute ur hori, eta hemen erakutsi izan dizu behin baino gehiotan, hartzen duzuelako trapu bat, erosukaldeko trapu berezia hori estamina bat, deitzen dana, olako bat, hor jogurra, gure jogur natural on bat, ez edozein on bat aldala, hor usten duzu gau guztia eta jogur horre bere ura, zueroa botako du, eta hurrengo egunean izango zu jogur krematxu bat, zein behi esne erabili du, ez du esne gainik erabili eta ez du inungo tramparik ero egin hori lortzeko, eta aldea dago, jogur hori jan erbesteak, eta etxean eitea badaukazue, inungo misteriorik gabe, jogur on batekin hemengoakin, utzi egun batetik bestera pausatzen, trapu bate gainean, bere ura bota dezan, eta hurren gunean jogur krematxu bat izango zu, zeini. Bota aldio zuen, estia, marmelada, fruta zatiak, zerealak, erosuen nahi duzuena, baina horren krema puntua ikusgarria omen da. Eta egisa da, kartetan eta postriak badauzela, baina ez die besta oso lan postresale sutsuak. Eta postriak beti bi egoten die bai ala bai, laranja tarta. Portokali. Nik enauena sekula entzun, ze egisa da, beste errezeta batzuk ezagunak itxen diela, tzatzikia, musaka, espanakopita, baina hau laranja tarta, inoiz entzun bez, eta lekudanetan zagon da, oso goxua. Eta gero, jogurra estixakin. Badak esatik ez duten jaten postre epate. Zeba?
Ze han ateratzen duten horremeste janarekin onaino bukatzen duzu, eta ez da oinor bostrera iristen dani. Hori egisa, Guk Grezian egon ginean, bapatian gaina, azten dira, gu gaina, pasekiten telebistakoak ginela da, ekartzen, azten ziren, gauzak ekartzen. Lehenengo sarrerakoak. Baina konturatu orduko mai guztia janariz beteta zegoen. Eta janariz beteta zegoenean, eta sukaldetik horrela behira, ea jaten zenuten. Gero, bapatean, beste amai bajarri zuten aldamenean, eta hur ere janariz bete zuten. Karo, eta guk, ez genuen itxusirik egin nahi, eta ia da, gustatzen zaigu jatea, eta dena probatu genuen, baina ez dakit postrea iritsi nintzen egonen baten, baina ez dakit, erromatarren moduan hasi behar ginen egiten, han nola egiten zuten lehen beraien simposioetan da, ez, jantzazu botak egiteko, eta botak egintzazu jateko, erromatarrez, eta nolako bat zeukaten. Eta da, lepo bukatzen zenun, da orduen postrera, esaten lasai, frutarekin indako postre bada. Hala, filo orea, eta venga, holako potentea da, baina honek almibarra zurgatzen du, eta, bueno, Bai, ez da gauza bat harina. Ez da harina. Joan Sebastian esan atzuen, uste, larainekin edo limoiakin izan zen, justo Joan San Astelenian limoi eta mascarpone bizkotxo egin nauenean, nahi duzunean birrindura eta sukua, lehengo birrindu, eta gero sukua atara. Bera, hementxe daukau, laranja baten sukua eta laranja baten birrindura. Eta honek eman gotza, laranjan sapore intentsu hori. Bai, hementxe, gure almibarra martxan, hau bebai, eta hau nahasi. Beraz, hementxe euskat, laranja birrindura, hemen bi jogur greziar, irure berrunda bertamar gramo gutxi hori, ez? Hori da, gutxi gora bera. Bai, aputxoa gutxi hau, berreun, baina... bueno. Gutxi gora? Bi, gutxi gora bera. Gutxi gora, eskatzen dizuena. Hori da. Bi arrautza. Tamainakoak L, M... Errezetan baten, hori ere jartzen dute, egia da gozo gintza teknikoan, badokan liburu emat oso teknikoa dana, han gramoa. 327 gramo arrautza. Bai. Ez da izan bat, baina beste batzuetan eratzen da, 3 arrautza, M tamainakoak, 3 arrautza handi ere tamainakoak. Egia teknikoak eta dienean, gehi hau doiaz gramoetara. Eta hemen, arritxuko gatzue, irinek eta ez eramatia. Ez azkenian, filorea erabakiko dugu. Eta zuek esango zuen, filorea zelan joango da, igual, oinarri xanolan orea euskorra izango bazan bezala gero betegarria da alabera? Ez. Hau dena doia, puskatuta, holan, zati txikixetan, hemen, zetasuna hartzen da bustitxa, eta gero hori dana laban. Horrekin godau, irinan funtzioa, emangotza gorputza, eta gero super ondo geratzen da. Normalian guk, filorea normalian erabiltzen dugunean hemen errezeta gasixetan, betxu, ataratzen dugu olako film paper baten bilduta, bestela lehor geratzen da. Eta hemen, entzuten dozue, egon da, ordu erdi edo, eta hemen da kurruskari. Lehortu egiten da. Segitxuan lehortzen da. Baina, tarta honen dako, berdin jaku, eskenean, ezetasuna, oreak emangotza. Teknika horre badakizu izena daukala. Bai. Patxauropita. Patxauropita. Bai. Andre Alferraren tarta. Eskerrik asko. Faltatzen. Greziarrez, parkatu, teknika horrela esaditzena, eta segati deitzen zaiolan. Hartu, egiten duelako, orea, mamurtua, apurtu holandana, nahasi, eta benetan holan deitzen dela, nahasi dana, eta gero bota, erretillo batean, eta laberatu, eta esan, ze mala hostia daukaten batzuk, izena jartzeko garaian. Bere izena dauka, eta zentzua badauka, azkenean, egia da, hemen ez dago, ez da geruzaka gurina eman behar, gero beste geruza bat gurina eman behar. Baina bestela, postra esko bebe nahasi da labera sartu. Bai. Greziarrekin sartu, niri Greziarrekin kontu, ze platerak apurtzen azten badie, ojo. Gusto lado den toki batean, non posi bado de platerak apurtzen dituzten. Hori eskontzatan eta izaten zan, ez? Baina hori ingo da gaur egun bai. Nik ez dakit, uste dut da pelikulatan. Presupuestoa, zer saltzen da. Menua, puskatuko dituzun platerak, ez? Ero nola da. Olako, tradizioa, baina ez dakit nik. Egin izango dien. Hemen oso gai nagusia portolakia da, hau da, laranja, eta portolakiaki izen ator Portugaldarrek 10. mendeak laranjak greziarra eraman zituztelako, ez? Eta, laranja badakigu dala pomeloa eta mandarinen arteko hibrido bat, eta, mundu guztian gehien landatzen den fruita arbola da.
guk egia da beti identifikatzen du honekin Mediterraneoarekin, eta hemen Alicante hor Valentzian eta hor pila bat dauzkatela, baina munduko ekoizlea handiena Brasil omen da, munduan ekoizten diren laranja guztietatik 103%, astakeri bat iruditzen zaidala, bertan Brasilen ekoizten dituzte, gero Txina eta India daude. Txina pentsatzenaren zala lelena. Ez Brasilen, laren jondoak egon behar dira, guk asko ikusi genituen, Ego Afrikan egon ginenean, eta han pila bat daude, eta egia da, han jaten ditugu, han ekoizten diren laranjak, hemen udan jaten ditugu. Guk hemen udan jaten ditugu laranjak, Ego Afrikatik hartzen dituzte, itxasontzian, 3 aste tardatzen dutela handikona, orduan, 0 kilometroa justo ez dakit izango ziren horiek. Honek be, azkenean Grezian udan be, laranjak ez die garaikoak, laranja zuko erateko garaixa da, negua azaro bukaeratik, abendua, urtarria da, garai horretan da. Orduan, neguko fruta da, eta gu oso itxuta gauz urte osoan zehar laranja zukua eskatzera. Baina azkenean, sasoikua, hurbilaukua da, Valentziakua, hobeto ez? Beste munduko beste partetik eskatzea baino. Hori da, baina hori neguan jaten ditugunak. Uda jate ditugunak, esan dakoa, kanpotik hartzen dituzte, eta egia da, Valentziara jute mazate bidaratzen nire iruditu zait, beti, eta sasoi ezberdinetan jo naizela, beti laranjak ikusi izan ditu dela, baina ez ekoizpena nagusia neguan da, eta suposatzen dut, munduko fruitu arbola gehien landatzen dena laranja da, eta gehiena 100 handi bat zukutarako izango da. Zukuak ontzian ero kafeteken pio beti hartzen dira. Bota? Hemen txobota dutzat kanela adarra, hori utziko, ahaztu arte, osten. Hola, apurtxo bat infusionatzeko. Eta ze beste espezia erabili dugu hemen gure tartarako, gure tartan gorputzan dako, erabili dugu vainilla azukrea kasu honetan, baina, onartzen dago kanela utza apurtxo bat, edo nahi dozuena. Eta bota dutzat legamia. Ontxe irina, hola jarriko. Hartuko. Xafla bat? Zema xafla barko ditugu txigorera bajatzen du? Xafla kopurua ez dakit. 250 gramo. Eta han, niri Grezian pila bat guztau jatena da, han badauzela okin batzuk. Hau aldosun erosi, hori, artisaua. Ez, artisaua. Artisaua itxen dozu, eta azkenean, hori ona da, hementxe supermerkatuan gauza oitxuta erostera, gehiago industriala, logikoa da. Ez dakit ino ninten duten. Hemen nik uste ez da bela itxen da, nik lehengoa desa ikusi naben. Azkenean, bada oso prozesu delikaua, ikuste duzu zelako fina dan, eta hone bakarrik irina eta ura dauka. Beraz, hori, segitxuan apurtzen da, ikusten duzuen bezala, segitxuan lehortzen da, beraz, bada oso prozesua itxeko bebai delikaua. Itxen bozuen noizpait, filo horeakin hemen txorienen egin ditugu milaka errezeta. Milaka ez dakit, baina dozenaka batzuk batzuk holan samosa forman, holan biribilki forman, tarta forman, askotan. Eta egisa da, normalian geratzen gatzula holan ertze batzuk eta holan aprobetxau barik, ideia hona da, tarta hau itxeko. Eta greziarrez, zen moduz, zerbait itzen bat erokarrezen duen handik? Kalimera, kalimero gogoratzen zuztalako. Eta zer da kalimera? Egunon. Egunon, bale. Eskerrik asko astu ijat. Honegin, kali horrexi. Kali horrexi. Hori bakitu zagatxi dakidan? Txaiek? Ze Bilbon badau jatetxe greziar bat, kali horrexi dana. Eta jendiei entzuten otzan zerbitzari eta segure dago esan da, honegin. Horregatxik jatetxean izena aproposa. Nik jatetxean jatearekin hitz batzuk garri dizkizuet, holan, jute mazate, egia da. Nik juten izanen herrialde batera gustatzen zait, gutxienez, kaixo egunon eta eskerrik asko, hoiek gutxienez ikastea joate zain herrialdera, ez? Efgaristo. Eskerrik asko. Oso ondo. Bat dago, honek egunetan proteinataz deitzen du, ez? Bat dago, zer gomendatzen didazu? Ez? Zaila izan bida hori. Timo proteinete. Eta, proteinarekin, eta horretik hartu dute. Zerrenda handi bat ekarri dugu, alezentzat dauka nik bat, ara juten bada, dala, eimai txortofagos. Txortofagos? Veganoa naiz. Hori dago beste bat, gero, hau zuretzat eta nietzat balio du. Einai nara nolf kafto. Hori dana ikasi biko da. Oso beroa dago. Zuretako eta niretzako ez dakizu, ezutanik. Hau zapaia hotxuta daukau beru bai. Geto, gluteni badaukan, glutena
antzakoa da. Eta ura da neto, kafeteria, hori ere ikasi geneuka, hola genezake, garagardua birra, eta birra, bira, eta gero ardoa krasi. Bira gainera Y-koarekin. Bai, hori da, ikusi zenuen, Bueno, kontua da, 5 lagun juten bazarete, bai? Ez eskatu inoiz Grezian 5 bira. Zeba? Hau, Grezian sekule ezin dain inori hau. Stop. Ez, hau da... Zara, keinu bat edukazio txarrekoa. Hau da, hemen eitea moduan, atz bakarra altzatzen dizutenean, hori baino okerragoa omen. Bai, Hau, Bizentziar imperiotik dator. Hau, 350 urtea eta 1453 urtea bitartean. Orduan, norbait, zigortzen bazuten olako delitu txiki bategatik, asto baten gainean jartzen zuten atzera begira, hau da, astoaren bustenera begira, eskuak lotuta, eta jendeak, eta epaileak baita ere hartzen zituzten eskuak, lokatzaretan busti, ero simaurretan busti, eta hartu, eta arpegian frast egiten zioten. Markatu egiten zuten, eta hau da, handauen humilazio handiena. Hau da, nik ikusi ditu bideoak, eta egia da gero konturatzen... Baina gaur egun ez da egiten hori. Grezian, egin hori ez, zigortu hori ez, baina politikoei, ero manifestazio baten ikusten da jendea eskua horrela egiten. Eta hau da, hau gehi... Karo, hitz zoragarri batzuk bere omenez. Bai, gehi herrialdean daukat konnotazio hori, ez? Baina, hau eskua holan altzatzea, eta orduan kontu zibilea da, autobusa, edo taxi bat ikusten baduzu, mesedez, etxio zuen, taxi! Ez haitxu geratuko. Geratuko da, belarrendoko bat emateko zuri. Supazten, esaten dute herrialde, holan, hiriburu turistikoetan da, badakitela eta ulertzen dutela, hau, ez? Hau da, niri argentinar batekin honitzen lanian, eta esan nion, pibe, me ayudas a coger no sé qué? Pibe, esan zotzazun, Ez, pibe, bai, pibe ditzen geniolako. Coger bera indako da, txortan itia. Eta peiratu zian holan da, coger, baina gu coger oso askotan erabiltzen dugu. Hartu bezala esan. Hartu hori da, baina bera indientzako coger da, txortan itia. Orduan, claro, hartuko izut zure alaba eskolara amanteko, erdera esaten baduzu, te cojo, orduan, orduan kontu zili behar da, zen leku guztietan denak ez du esan nahi berdina izaten. Hau esan da argituta dago, eta Grezian 5 garagardo ez eskatu. Eskatu 5 garagardo, mesedez. Hola nimar da, ez da ondo ulertzen. Ez, badaude, zin no batzuk, guk hemen esateko nola egiten dugu, padri. Ero buruarekin? Ez? Bai? Bai? Bueno, hori, antzat, Darwinek bere garaian esan zuen nundi datorren. Abitu. Ume bati jaten eman behar diozut, ez du nian gustatzen zeiten du hauakin. Zuko jara eman jatzen diozuta? Bai? Talde batera eta estera. Bai, eta hori, jundalak eratzen, eta geratu da eseskoan moduan. Baina, adibidez, Indian, nik Indian pasadu itxut hilabetiak, eta Indian holan itxen da benean buruakik, ez holan. Holan, alde bat horrek bai izan. Bai, orduan, niretako, karo, hau zabalik dau? Da, izaten zuen. Bai, tanik, bai, ziur! Eta esaten zuen, bai. Bai, guretzako holan emendak gehiago holan, ez dakit, zalantza, ez dakit egon modan da. Balago ere ez da. Pero bai, keinuak internazionalki interesgarri xadaz, keinuak internazionalki esan nahi desberdinak dituzte. Eta bueno, eraman alza dituzte egoera delikau batzutara. Kontu zibili barra, eta baiezkoa da, antza jana ematen zizutenean, holan, ez dakit, urreratu, ero agoak bai egiten dozulako, ez? Baina Bulgarian eta, antza guztiz kontrakoa da. Bulgarian bai da, eta ez da, eta hau da, esaten da, otomanoak egon ziren bertan, eta kontra iteatik, hartu zuten, esan zuten, zuek bai holan egiten duzue, guk horrela ingo du. Eta hori, baitu berde, nire teoriakoa da. Pixkat, norantza doa Ibai arantza, nik kontra jongo naiz, eta, bueno, egia da, gauza batzuekin kontu zibili behar da, eta, nik uste dut Grezian ohituta egongo direla, eta gehien bat ikusiko dute atzerritarra zela, eta eskatzea maitxuzu. 5 garagardo, ez dizutela hartu eta, mesedez, zera izan.
jakingo dabe, bai. Hemen ikuste duzu, nik nabielaia filorea azkena zatitzen eta zatitzen, eta esango zuen, baina hau dana xurgatuko dau bota dotzagun likidoak. Ikusiko zuen baietz, eta testuria pila bat aldatzen dana. Hau geratzen da ontxe trinko-trinkua, baina gero ez pentsau lehorra geratzen danik, ze gero almibara botako zau gainetik labetik ataratzen danean. Berez, da testura bitxi bat, baina testura umela eta oso-oso bat. Baina ez, bizkotxo baten erantzi gero lan ez dauka? Ez que gero testuria barrukua, da holan, geruza pila bat dituz, azkenean filo horea dauka. Orduan, ez da bizkotxoa, ze bizkotxo bat gehiago da airetsua, eta ikuste dituzu burbuiak, irinaia ondo mugitxuta daue arrautzakin, eta baina hemen ez. Baina kurruskari ez da geratzen, ze filo horia badauka hori, baita kurruskari geratzearena... azkenean oso umela dau. Bai. Ez da bape umela geratzen, ikusiko oso. Hau aurrena, dastatu intzen duenan, ero ikastaro izan zen lehenengo eta gero dastatu? Lehenengo, dastatu inauen pila bat, bai? Eta gero ja justu ikastaroa azkenengo egunean indauen. Abeitu. Así que sorpresa izen zan. Eta nibili ginen, askarra bin gauen, ze ginen 8 pertsona, eta bakoitza emon da hori da, bakoitzak filo horri batekin edo horri bat pare batekin, da dana itxen gaben danon artean. Eta benetan, interesgarri zela. Bueno. Engo itxut, han albergini bete batzuk eba ikasen itxun. Bai. Oso goxoa. Eta hori galditu behar nizu, ze hori, beti, behin baino gehiotan aipatu izan duzu hemen, oporretan junten izan zarenean, ikastaroak izan dituzula, nun aurkitze dituzu ikastaro horiek. Hori, nahi odezan, Indiara jun behar naiz. Eta han nahiko nuke egitea, ez dakitango, espezie ikastaro bat, nola egiten duten. Nola, bilatzailean sartzen duzu Indian, hola, ez dakit, sukaldaritza ikastaroa? Bai, cooking course. Bai? Bombay. Eta horra... Bai, oza, gero plataforma desberdinak eta badauz, adibidez, hotelak hartzeko badauz plataforma berezi batzuk. Bale? Danok ezagutze dugunak. Bai. Gero, eskursioak eta holan hartzeko, eta badauz beste batzuk. Horreitan behitzen dut. Normalian hori Interneten dana aurkitzen da. Oso ondo. Bai. Hori erresa da. Hemen txe, molde bat. Lehengo, ekilori olio apurtxo bat. Bai. Ontxe, irin apurtxo bat. Bale. Eta, ingo... Alkondara jarriko dugu. Alkondara. Hori da. Euskara bitu, daude izbatu oraindik batzuetan. Bueno, eta horre esaten dute, Euskal Txaindikoak oraindik eta, gauza tekniko batzuetan, sukaldaritza munduan ere oraindik, hor gauza berriak eta ateatzen ari direla, eta, Lana dauz, azkenean gauza pila bat dauz. Pila bat, esageratua, eta nik nik esan izan dut, ostaleritza erderaz ikasi nuela, dena erderaz zan. Orduan, horre erabiltzen den terminologia dena erderaz ikasi nuen, eta gero, euskeraz ikasi behar izan nuen, eta atera hitz pila batzuk, azkenengo 10 urtetan, hemen 10 urtetan azkiu, batzuk hasieran ez zeukaten ezkenek nola esan, eta gaur egun, batzutan erderako berdina izaten da, salteatu bezala, baina beste batzuk, gureak ditugu eta pixkanaka barneatzen nahi gara. Hori da, hemen hau jarriot ez Maria bainoan kosita biotelako, baizik eta honei gero almibarra botatzen diazelako? Gero almibarra botatzen duatzat, beraz, apurtxo bat segurtasunagatik jarri batzat hau. Orduan, asko be ez zikintzeko, bestela labeko papera labeko erretiluan eta listo. Hemen txe. Ze temperaturatan labea, Patri? Ze temperatura. Bai. Eta nik hori ez do jarri, ikastaroren sastien. Bai, noski, internazionala. Betxo, lehemunen labeekin, bakizue, txokoan, elkarten baten, juten basate lanera, eta hor txokoan, labea izaten da gazduna, eta hor zenbake izaten ditu, batetik 9 da, eta ja txoko askotan jarrita daukate, taulatxo batan, zein jartzen duen. Bata, 100 gradu, 2, 120, 3, eta ja, agertzen diren zenbakietan, ze temperatura daukan. Zigor, azte jata botatzea. Tostazo zebe esan. Nik izaten, ze falta jat. Hau, ekilore olioa. Ja, bakit. Gero bota binotzan, oitzutan hau osagaietan jartzia, baina hau botian daukagunez, 150 mililitro. Vale. Hau dana nahasi, eta barrura. Hau, gurina nahi izan ezkero lan beste ikutu bat eman ezkero, bakizu olakoetan, errezeta pilo bat inditu bizkotxoanak eta bizkotxoetan, koipe bat behar du. Bakoitza bere gustura, ekilore olioa, zapore intensoa nahi digola eman, oliba olioa, beste zapore bat, gurinana gustatzen zaigu, gurina, veganoa garela, margarina, ero oliba olio bat, ero ekilore olio bat, kontu da, koipe bat eman behar digula, eta horrekin nahi. Maionesa bat itea, koipe bat behar du. Koipe hori zein da,
bueno, nik hemen esan dizu, behin baino behietan, txuleta maionesa deitea nahi duzue, urtu txuletaren kanpoko koipe hori, eta ekilore olio erdia baino gehiago, eta ero ikutu bat txuletarena. Hori da, eta ontxe, 45 minutu, 180 gradura, eta gero torriko gara almibarra botatera. Oso ondo. Bueno, ikustu duzu, galdetzen zinun, ia testuria esan bizkotxuana, eta ez da, babe bizkotxuana. Mostea nahi dut ikusteko, nola geratzen dan. Pusketa bajate, orain di moskortu inbardozu. Bale. Ontxe inbiotena da. Zurotxo batzuk ero, ez? Hori da, erdixa bakarri botaten da. Bai? Eta gero, xurgatu ala, aljako begeixau bota, baina gutxinaka botaten jako. Bale, orduan izango zen? Hau, nola da, hemen ingen duen hau baba bizkotxo erori moskorra deitzen dana. Azkenean, ez? Holan ditzen moskorrak. Ez, bizkotxo bat, baina, bueno, ez da la bizkotxoa, baina moskortuta almibarra egin, ez? Ondo moskortuta. Hori da. Eta, holan, eta probatzia nahi badozu? Bai, noski. Atarako gatoz, Atarako zu da. Hori, daukat, gogua, ze testura erzelan geratzen den barrena ikusteko. Atarengot. Bai. Txura bintzat holan, ikusgarria eta gehien bat, nik oin bertan esango zean, bitxo bizkotxo bat egin du, lareina bizkotxo bat. Bai, pentsako zinu, baina testuria gaineko eta... Bueno, bai, ezberdina da, baina holan, lehenengo holan ikusita, ez? Ikusi txof, zelan egin da honen. Bai, horrela, ondo moskortuta. Eta, listo. Jataratzen dan? Oin bai, hori bai, ezberdina. Eta han, gero, izoskiren batekin, zerbaitekin, holan. Bertan, holan ataratzen zabien, eta jogur gresiara apurtxo batekin aldamenean. Holan jogurrakin. Beraz, aukera bat bai da, edo vainilla izoskiakin beti. Ondo doia dana. Dena, bai, gaina vainilla badara ma honek, ez? Postre honek. Bai, azukra apurtxo bat. Vainilla azukrea. Orduan, hementxe gure laranja tarta gresiarra. Hemen ematen da, holan millorri batzu diela, geruzen ikusten dira, ez da? Bai, geruzen ikusten dira. Txia, probatengo dugu, eta, bueno, ikusi zue, hau, benetan, errezeta erraza dela, aitzakirik ez dago zuen, ze gaina, filo horea, gare batean guri, horatzen nahi, zerbait egin nahi zenuen, da, erotu itzen zinen bilatzeko. Iparraldera joaten ginen asko. Gaur egun? Gaur egun, edo zintokitan dago zuen. Oso na. Perestroika. Ez hori ez da, graziara. Oso ona. Efkaristo. Oso goxu ez da. Gainera, ez da bat ere lehorra, Nik esaten nuen, hau kafesniak inero, ez da zertarako. Oso goxua, eta ontxe, postre goxuekin jarraitxuz, kafe budina. Zati handia sartu. Bai. Altu gehiago. Kafe budin, betu, hau erreza bada, hurrengoa, padrinoa esaten duzu, batuta nasi ero nola izaten da? Nasi talabera. Hau izango da, sukaldari alferraren errezeta. Eta gaurko bigarren, eta astelehen honetako azken errezeta, kafe budin erreza dituko digo. Egia esan oso erreza da. Osaia ikusti itxuzuek. 4, 5. Esne gaina hau jarri dut gero arrotu ingo dut eta olako txantilli batekin zerbitzatzeko, baina gabe ere hau janalko genuke eta prestatzea, hau bezain erraza da. Azukrea lapiko batean jarriko du berotzen eta karamelu bat ingo du. Eta hau budin moldei bota. Arrotzak irabiatu, jarraian esne kondentsatua esnea bota, gero kafe disolbagarria norbere gustura, ondo nahasi, eta honekin gure moldeak beteko ditu. Ordu betez, 150 gradutara labean erre eta utzi osten. Bien bitartean esne gaina azukrearekin irabiatu eta biak zerbitzatu. Orduan, lehenengo karamelu bat. Karamelu aiteko, ezerrez azukre zuria, lapiko batean botako dugu, egurre emango diogu, eta hau, karamelua egin arte, utziko du hemen, bestu arte. Noizean behin horrela mugituko dugu, eta ikusiko zuen nola kolorea hasieran, rubio aldera izaten da, eta iluntzen jungo gala, eta beltzak eratu baino lehen, orduan bota behar da. Ze bestela, benetan usaia eskasa dukala. Eta kontuz, beti esaten dugu, honen erredurarekin. Gero, karamelua garbitzeko, ura bota, irekin aldi bat,
eta horrekin garbitzen duzu bikain. Eta oin hasiko gara, budina nasketa egiten. Hemen ezberdintasuna dago, egin alduzuela beste budin bat, vainillan eroitekotan, iten dana esnea, irakinaldi bat, vainillarekin, limoiarekin, nahi dugunarekin, eta horren zaporea hartzen du, eta gero arrautzekin nasi, azukrearekin, eta pirrindu eta listo, gukingo duguna. 3 arrautza, hemen nasiko ditu, gero esne kondentsatua botako diot, 300 gramo, esnea 500 gramo, dena ondo nasi, eta hemen daukat kafe disolbagarria. Kafe disolbagarria botako digu norbere gustora, ez dute hola neurri bat jarri, eta dena nasi eta moldetara. Hori bezain erraza. Bitxu, goxua, eta ontsa, kafia aipatu dozun hontan, bitxia da, kendiak erlazionatzen dagoela asko energiakin, ez? Kafia edan da, hori oso energetikoa dela, baina ez da estimulatzailea. Kafeinak daukana da, estimulatu itxen zaitxula, eta adenosinaren efektua indargabetzen dagoela. Zuk esan dago. Hori, zer da adenosina? Zer da adenosina, Patricia? Oso ondo. Bada, sustantzia bat, gorputzak naturalki sortzen dauena. Bai. Eta, azkenean, inhibitze ditu adrenalina eta dopamina, horren eragina, eta hor gertatzen da, nekia eta logura, da holan. Orduan, kafiak itxen dauena da, horren eragina, kendu. Eta horregatxik, estimulatu itxen gaitu, baina, eta guk energiakin lotzen dugu, baina ez da... Indarrik eta holan ez dauka, kaloriarik eta ez dauka, ez? Kafiak gutxi, ez? Itxen gaitula, aktibo jarri ero, ez? Hori da, infusio bada, kaloria aldetik... Ura. Ez dau. Eta gero gainera, kafeinak menpekotasuna bai sortzen dau. Ni baukate lagun bat idoia medikua dena, eta guardixak eta ditxunien urgentzitan, igual hartze ditu, 24 ordu egon bida lanian, eta hartze ditu, 6, 7, 8 kafe. Ontxe, guardian ez dauerian, gero aukitzen dau, kafe gogua, naiz eta ez bier, ez? Orduan, horrek bebai, bazkenean mantentu zaitxu, kafean menpe. Nik ez ditu kafe asko hartzen, baina egon zazazoi bat, egunean 2-3 hartu da, oin hartzen du bat, ero 2 egunean. Eta egon zazazoi bat 3 ero hartzen ituela baita, ez? Eta ero ez dakit zegatik, gaixo, zerbait egon zen, tripetatik gaizki, egon nintzen 3-4 egun kaferik hartu gabe. Buruko minatan, zeletxe. Eta esan ziatu, hombre, kafian bixamona. Zure gorputzak nahi du, orduan badaukazu, ez dakit, tximinua, ode nola ditu, kafia, beharra zure gorputzak kafea ohitu da egunero hartzen, eta ez diozu kaferik ematen batean. Eta hor zaude, droga da, behar da, ni lagun neukan, kola edarira, engantxauta erabat, egunero 2 litro eraten zituen. Eta gero kendu zioten, eta txarto pasau zaden. Ni kafiakin, noiz baitz gertatu izan jat, ni kafia asko ez dut eraten, igual astian behin edo birritxan, eta da, norbaitxekin geratu nazelako, da, kafe hori nahi dotelako dastatu, ez da, hola, nire egunerokotasunean etxian normalian oso gutxitan. Eta behin nauen, eskontzako gonbidapenak lagunekin daulan, geratu nintzen emoteko. Eta behin, akordenaz, 10 hartu nahuela bat, lagun batekin nahuelako. Gero, 11 aterrixetan, beste bat, beste lagun batekin nahuelako. Eta, ostras, 12etan edo, asegaten olako dardarka bat, eta ni pentsatzen, urduri egongo naz, hilabete baten eskortzen az, baina ez kafia gatsi izan. Eta azkenean horrek ez dakit, eman zoztan bilur antzerako bat edo ez jatela gustaten horan sentirutia, eta kafia noixian behin hartzot nahi dotenian. Ez biotenian, ez da bier bat, baizik eta plazerraz, kafian saporia bai goxua da, eta horregatxik kafe budina gustoko dugu, tiramisua da, kafe isoskia da, holakoak gustoko ditugu. Beraz, hori izan daixela, desira bat eta ez bier bat. Nik etxean, niko urtsua eroartzen dut, italiarreko kafe hartzeu, baina nik kafeteriakoa fuerte iruditzen zait. Nik zait gehi gustatzen iruditzen zait, bomba, hau zerra, eta nik etxekua ama dauka, filtroa daukatena, eta litroak eran aldituena, nik hori oso gustu eraten dut. Baina gure amak atxikoria botatzei jo, eta orduan, ez da izaporera oitu ingara, etxean gero ez di botatzen nik atxikorik, baina amanien badakit, aman etxeko kafia horrela da. Lehenko gurean, zigor, gabizen berbaitzen txapelan inguruan. Da ontxe, gaztiek ez dauela txapela jazten. Zuk ezagutzen duzu, 70 urtetik bera
norbait atxikoria erosten dabenak eta kontsumitzen dabenak. Zenik bakarrik ezagutzen ama mater eta ama Juani atxikoria hartzen dabenak. Bai. Eta hoitxe dorita be, bai. Kontua da, oitu indiela zapore horretara, gure gurasoak. Eta garai batean izango zen, merkia gozalako, eta horretik, kafia, ez zan, igual, kafia ez da merkia. Tresiatua da, gaur egun bai. Ez da merkia, hori da. Eta atxikoriarekin, hor lusatzen zen duen, eta behin, zapore horretara intzara, eta gustatu itzen zaizu, eta hori nahi dute. Bueno, guk atxikoriarik ez, guk hemen ikusi duzu, arrautzak irabiate bitut, gero esne kondentsatua bota diot, nazi dut, eta gero esnea. Eta orain, esan dizu dana, hemen neurririk ez dut esango. Baina, kafe zaporea nahi dugu. 12 kafe bota itxuzu, Ontxe esate nik egunian. Koiaraka da bat da urarekin, ez? Bueno, eta hemen ikusten duzue, dagoeneko nola karamelua intzaigun, eta hau, gure labeko erretiloetara luzenga batean egitea nahi baduzue, budin bakarrein alduzue, eta gero hemen nik aukera bi daude. Urrotzarekin bota, nik normalian alba dut ur beroa botatzen diot, Maria baino egiteko, askarra egiten dalako eta hobeto. Hemen, sobratzen zaigun karamelu honi, desente sobratu zait, egin alduzu honekin olako karamelu saltza bat. Esne gaina botatzen dizu itxoin pixkat, esne gaina bota, ondo itxoin nahasi eta gero gatz puntu bat. Eta hori Bretainian eta asko ematen dute eta daulako karamelu saltza zoragarri bat, baina honi garbitzeko onena, esan dakoa, utzi ostutzen, ura bota, irekin aldi bat urarekin, eta ero ur hori kendu bestela hau, bakizuek kentzeko nahiko zaila dela. Eta moldeetatik bebai, hor bota gotzeta bora, venga, karamelu zagalea gara. Tak, eintzazu karamelua. Nik hor, jatetxe batzutan da, askarra alde daiteko siropara hiltzen dute hori karamelua potekoa da. Segitxuan ikertzen da, Ez da bardina, eta karamelua eintzazu, baina ez zaitezterre berarekin bezez. Oso ondo. Lehen esan dugu ez, kafia placer bezala, edo kafia, ez dakit, kapritxo bezala. Batzuk, biharra daukie, kafia hartzeko. Igual, lo gutxi itxen daue, eta goixian, bie daue, apurtxo bat piztia, lanera joateko, edo eskolara joateko, edo apurtxo bat bizitzako zereginak eitzeko. Eta loan kontua bebai, hor, pertsonak eta pertsona dauz. Ze normalian, pertsona batek itxen dauz 7-8 ordu lo, media. Hori da, mundu osuek itxen dauenak. Baina badau, mutazio genetiko berezi bat, nun dauzen pertsona batzuk, aldabenakin lo, 4-5 ordu. Eta gero ez dauz kantzauta egunien zier. Osa, 4-5 ordu itxen da bera lo, egunero. Eta ez justo umiak aukido, eta nik ez lo handirik itxen, ez da, mutazio genetiko bat. Osa, beraiek horrekin nahikoa daukate. Bai, deitzen da, lo laburraren mutazioa. Eta honek, 3, 4 edo 5 ordutan bakarrik, pila kargatze dituzte. Bai, enleike hori gorputza desintoxikatu, benetan deskantxatu. Zuki maget, 3 ordutan. Ama bizitatik, goizeko 3 lo. Nik egia da, 7 ordu baino gehiago oso gutxitan egiten ditu dela, baina behar dut. Nik, eta nabaritzen dut, inoiz, 8 ondo, baina ondo lo egitez. Batzuk esatu, oian 8-10 ordu egiten ditut. Baina ondo egiten duzu lo, lokartzen zara zeituan, 3-4 aldiz esnatzen zara, hori ere, behiratu behar da. Eta nik, ikusten du, askotan, nire gorputza gauean, denonak, sendatu egiten dira. Ni askotan, kriston, narruko hartu bizikletan, ohera sartzen ez olan, erdi okerrein da, eta nik ez dakit zer daukan loak. Baina hartu eta hurrengo gunean esatu zu, ez dut esango berri nagola, baina buelta ematen diozu, eta buruko minai, eta denai, eta, nahi eta nahizko da den zerbait da loa, eta ni 4 ordukin ez, 6-7 maizkia zu, mesedez? 6 gutxi pentsatzen jat, baina 7-8 ordutik hor ondo dau. Batzuk egoten die 12-13 ordu itxen da hori beste mutazio genetiko bat igual bada. Balioen bardar. Nik enuke abatu. Nik badauzkat etxean olako batzuk, Bakitzu, nire lagun baten exak, gaztiak ginen, baina gaztetan gaztetan igual lo gehiago itxen da nera biazarenian eta. Baina, esauen nire lagunakin ibilitako mutiolatek, joan zela juergan ostiralian, barikuan, zapatu goixian heldu etxera, eta lo. Eta orduan, altzausan egunez. Eta berak esaten, zer lo gutxien joten, ez? Ordu bat edo 2 ordu. 24 ordu izaben lo. Eta nik esaten hori ezena normala izen. Zer lan ingo zulo 24 ordu konturatuko zinen edo altzauko zinen, ez dakit, komunera edo, bere esanetan,
24 ordu inzabola. A ber, ni semeekin zenbat aldiz guraso zaretenak onartu zazue. Inoiz, lo dauden ez da zenbat denpora eta gerturatzen zaretean, arnasa hartzen aldo. Bai, biziri dago. Baina ez da normala. 12 ordu da amazi, bai, biziri dago. Bai, umiek energia kontsumitzen umea daue, behar dute, orduan gero, bie daue apurtxe bat gehiago loitxea. Bueno, umiek bai da, katuek eta? Horrek... Horrek, egun osua lo? Egun osua lo, eta gero gau osua esna. Bueno, claro, parranda. Bueno, esan dakoa, hemen, ur beroa otatzen badiogu, hobeto, orduan, nik hemen ura berotzen jarri dut, eta labearen atean itean baduzue, beti esaten dugu, hobeto ala, ez duzulako horrela hemendik arrakun behar, hemen dana ura eta gure budinak dantzan dauzkagula, baina, bueno, urte atzu kontan daramagunok, esperientzia daukagu, pulso oso ona, lasai. Labea 160 gradutara, eta 160 gradutara ordutxo bat egongo da. Agian, beste honek, handi honek, pizkat gehiago beharko du. Hemen indizkizuet, neurri ezberdinak. Eta hartu, hau labera, eta oin, joango naiz, lagungarri joango den esne gaina arrotzen. Beraz, Patri, zurea da hitza. Oso, ondo. Hori, lo mutazioak eta pila bat abize ikertzen, eta ointxe, atara dituzte ikerkuntza horretan, irtenbideak jendian dako, dituztela, holako narkolepsia, dituztela insomnioa, da holan, ze askotan, asko horrek soluzionatzen ziren, pilulekin, eta edo jendia sufritzen. Baina, eskenean, zuk pilulak ezin jozu bizitza osoan hartu, baina badau jendeak insomnio kronikoa daukanak. Orduan, honek ikerkuntza desberdina da bize itxen, eta modu naturalian, horrek deitze dienak errutina osasuntxuak edo loitzeko. Horrek implementatzen, ez? Azkenean, ez dakit, ohera joan baino 2 ordu lehenau, pantailarik ez. Argixak bebai lehun mantendu. Piskat europarrak egin zaitezte eta faldu. Lehen hau apurtxo bat. Lehen hau faldu. Neguan batez bez, azten danean eguna iluntzen bebai, etxia goxo-goxo jarri, pertsiana jeitxi, argixak behetxi, da holan, apurtxo bat zure gorputzei seinaliak emon, gaua datorrela. Hori, gaua datorrela da. Talo, iteko, garaia dala. Eta nik uste dut, horrekin bez, oitxuta gauz, ez dakit, teloizta ikustera, 11 arte da gero 11 eta bat, lotara. 11 eta bat, mobilagekin, ohera. Mobilagekin, gero, mobila bebai, esaten daue, azkenean, aukitzia pantalla bat, gabekor maitxuan, ez dala bat ere onuragarritxa, batez be, zuk espaukotzu arazorik hori jendeak kafiakin aipatu duguna. Jendeak kafia hartzen dagoela 11etan, da 11 eta laurden, lo seko urrengo goizer arte. Baina, afektatzen badotzu, zuk ikusiko zu, kafia, kafeina barik hartzia, ez? Eta ikusten bozu, txartu itxo dezula lo, mobila alde batera utzi, erosi alarma bat, klik-klak betikuak, bizitza guztikuak, eta utzi pantailek alde batera, 2 ordu edo ordu terdi lehen hau, eta holan ikusiko zu, ziur, hobetu itxo dezula lo. Gero badu solako, infusio naturalak bebai, belarrak eta laguntze dutzuela, apurtxo bat gehiago lehuntzen eta lasai hau egoten. Orduan, pilulak ez dauzela zetan hartu bier, holako kasuetarako, baizik eta errutina apurtxo bat aldatzea. Eta nik kirolaria naizen aldetik, eta danaz, kirolaitea gona da, eta ez dakiz zer, nekatu eta jote zela, baina ez justu arratzaldean ze hor, adrenalina eta gorputz aktibatu egiten da, eta lorako be, iluntzean ero kirola, batzuk ez daukate aukerarik, ulertzen dut, lanetik ateratzen dinan orduan, da gero, dana batera pilatu egiten zai, ez? Hor, umea dauzkagunak esaten dana, hora puntan, etxian, ez dana pilatu egiten da, baina, aukeran be, albada, lehen xago, intzazuek. Baina, danontzako da, ez? Adiz, nire zenarrak, entrenatzen hau, egunero, goizeko 6:30 7:30 egunero. Eta, klasean, ez dira asko. Gero zei eskin oso batera, 7:30 9:30 edo 7:30 9:30 eta hori igual 6:30 8:30 hori da, hora punta lehen zuk esadozun bezala. Orduan, nik ben aixau eta purtsu bat lehenago altzau. Kafe bat, bezaz? Hemen, ikusi duzue, txantillia, egin da daukate dagoeneko arrotu zait, hemen garrantzitsuak opor bat hotzarekin. Gero eta hotzagoa esne gaina, hobeto. Merenge bat egiteko epela badago hobeto, hau egiteko hotza behar du. Listo, arrotu zaigu, kafe txantile bane izan ezkero, kafe disolbagarria bertara bota, eta kafea. Kafe hau zane izan ezkero, kafe hau zarekin ere induz, akasue. Gu kontua da, behar dugula, itxoitea, labekoa, inda hon arte, eta hotza daukagunean,
Koierak bat. Eta bitxartian, hau, helduko da? Lasai, bueno, 4 minutu dira. Bai, 4 minutu, temporezti dala. Ia zema geratzen. Falta da jaizkio, 4 minutu. Bueno, hau ez dakizu. Mostu, mesedez, aurrak ez zazu ikusi. Lagunok, gure budinak egin da, bateon bat desagertu da ere, esne gaina ere zerbait gelditzen zaigu. Eta orain, desmoldatzeko modua, beti laban bat sartu, ingurua, ondo markatu ero, eta ero, karamelua, eta esne gain, pixkat jarriko diolako arrautzatxu bat, hemen, eta honi, kolore pixkat ematean. Kafe esnea. Hemen daukazue, gure kafe budina. Ardu bate. Ia zure baimenakin. Nahikoa zen eukanen? Aputxo bat. Nik horrena ezer gabe. Eko eramatu, Zegona. Bakizue, 150 gradutan sartu dugu. Budin batzuk, ateratzen ditugu hemen burbilak egin daula, ez? Hori da, kafeak ero budinak irekin egin duela labe barruan. Orduan, temperatura garrantzitsua hemen, bajutsua eta denbora gehiago, eta horrela, krematxu geratzen zaigu emaitza. Benetan goxua. Hau da, nahi postrietatiko lan, benetan. Baldaketa ingo, zu budina eman, eta nik hau eramango, zau egia esan ere, oso. Hau esaten dozunean ez hau, ez? Ez, gana, lasai. Eskuzabal esabizen onta, ez dut ezako. Eskuzabal zu ezagete hor egunero egoteagatik, eta gu benetan eskertu da zuei, eta jakintza zuen, bihar ere menizango, Lasta Patri? Hoxe baiet. Beraz? Etorri gurekin, eta aste artean, piztu, eta bat. Agur, lagunok.